What is on space? Zergaitik hurbiltzen zea destira horrekin begietan, muturretan hainke egin gutzo danean. Zergaitik enbesti zotziuri zer dien gatzu zurtzean, zergaitik etxengo geun nahi badeguta. Gorputzak iribiltzen laikarra papampan, zeure pozoia danez koxo-koxo jantzan, apurka-apurka jaiki hasikoraka, zeure suaren garra hori bai korputzarra. Gorputzak iribiltzen laikarra papam-pam, zeure pozoia danez koxo-koxo jantzan, apurka-apurka jaiki hasikoraka, zeure suaren garra hori bai korputzarra.